Egun on guztioi, buenos días a todos y a todas. Hemen jesarrita dauden zinegotziak danok egiaztatu dute bere hautatuak izatea. Eta jarraian osatu da adineko maila, Asunción Oleta Andrea buru dela eta Gonzalo Aio jauna laguntzaile bezala. Jarraieran, irakurriko dut aldarrikapenakta, hau da, Bilboko eremuko hauteskunde batzarra bidali duena. Bertan agertzen dira, Getxoko udalerako aurkeztutako hautagai zerrendak, lortutako botoak eta lortutako zinegotziak. Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, 16.354 boto eta 11 zinegotzi. Partido Popular, 6.891 boto eta 5 zinegotzi. Euskal Herria Bildu, 6.311 boto eta 4 zinegotzi. Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, 4.428 boto eta 3 zinegotzi. Elkarrekin Podemos, 3.334 boto eta zinegotzi bi. Ciudadanos, Partido de la Ciudadanía, 1.357 boto eta ez du lortu zinegotzirik. Libres por Euskadi, 1.150 boto eta ez du lortu zinegotzirik. 860 boto eta ez du lortu zinegotzirik. Vox, 679 boto eta ez du lortu zinegotzirik. Ganemos, 110 boto ez du lortu zinegotzirik. Eta Partido de Acción Solidaria Europea, 75 boto eta ez du lortu zinegotzirik. Autoetako zinegotzi guztia bertan dagoz, eta ez da ikusi inolako batera ezintasuna bere kargoaz jabetzeko. Beraz, Getxoko udalaren zinegotziak hauek dira. Amaia Agirre Muñoa, Keltze Iguren Alberdi, Irantzu Uriarte Gómez, Álvaro González Pérez, Ignacio Uriarte Gorostiaga, Joseba Arregui Martínez, Iñigo Urquitza Yáñez, Carlos Sergio Atxotegi, Yanire Ocio Celada, Ainhoa Galduroz Álvarez, Arantzazu Rica Álvarez, Eduardo Andrade Aurrekoetxea, Francisco Elorza Ormaeche, Gonzalo Zorrilla Lequerica Pañeda, Alicia González del Valle Francos, Natalia Arandui Zuazagoitia, Nerea Guijarrubia García, Ivón Rodríguez Larrínaga, Itxaso Masera Saracho, Cristina Zamora Chuquiguanga, Carmen Díaz Pérez, Gonzalo Ayo Jiménez, Asunción Olaeta Pérez de Mendiola, Ignacio Robles Fernández, Paula Amiba Clemente. Orain, sin egitera joko dugu. De conformidad con lo dispuesto en el artículo 108. Lege organikoak esartzen duen bezala, 108/8 artikuluaren arabera, hautetsiek karguaz jabetzen direnean, erabateko zinegotzi izango badira konstituzioari zein egin edo omen egin beharko diotela. Horretarako, legez esarritako zin edo aginduaren formula irakurriko dut. 1979ko apirilaren 5 errege dekretuak aurreikusitakoa. Hauxe da. Zin dagizue edo agintzen duzue zuen kontzientzia eta ohorearen izenean Getxoko udaleko zinegotzi arduraren egin beharrak zintzoki beteko dituzuela, erregeari leial izanik eta konstituzioa bete eta betearaziko duzuela estatuko funtsesko araua delako? Horrela, adineko mahaiko presidenteak deituko ditu zinegotziak eta gero zinegotziek agindu edo zin hori egin beharko dute. Amaia Agirre Muñoa. Keltze Eguren Alberdi. Irantzu Uriarte Gómez. Álvaro González Pérez. Ignacio Uriarte Gorostiaga. Joseba Arregui Martínez.
Íñigo Urquiza Yáñez. Carlos Sergio Achotegui. Yanire Ocio Celada. Ainhoa Galduroz Álvarez. Arantxatxu Rica Álvarez. Eduardo Andrade Aurrekoetxea. Zin egiten dut. Elorza Ormaetxe. Zin egiten dut. Lekerika Pañeda. Bai, zin egiten dut. Bai, zin egiten dut. Bai, zin egiten dut. Cristina Zamora Chuquihuanga. Carmen Díaz Pérez. Gonzalo Ayo Jiménez. Sí, prometo. Zin egiten dut. Laeta Pérez de Mendiola, bai, hitz ematen dut. Ignacio Robles Fernández. Paula Amieba Clemente. Lan egiten zin egingo dudala, esaten dut gardentasunaren alde, memoria historikoaren alde lan egiten jarraituko dut. Feminista eta ekologista den etorkizun baten alde lan egingo dut. Eta horregatik zin egiten dut. Bueno, pues una vez cumplidos los trámites de la toma de posesión. Behin karguak hartzeko izapide
duzue zinegotzi guztiei, mesedez, esnatu, ausartu, mesedez, ez utzi EAJak berriz ere 4 urtez gobernatzea. No, nadie más. Venga. A ver, para la votación. Bosketa egiteko, hor daukazue sobre bat, zuria den papertxo bat daukazue, hautagai bakoitzarentzat. Kontuan hartu behar da, alderdi politiko guztiek dutela alkate gaia. Norbaitek beste pertsona bat, hau da, adibidez, sozialisten taldearen alkate gaia bozkatuko balu, nuloa izango litzateke. Bestea guztiek dira baliodunak. Papeleta sartu behar da, sobrea ez da beharrezkoa. Tolestu behar da, banaka deituko zaituztegu, horrela botoa sarteza zuen hautestontzean. Amaia Agirre Muñoa. Keltxe Eiguren Alberdi. Irantzu Uriarte Gómez. Álvaro González Pérez. Ignacio Uriarte Gorostiaga. Joseba Arregui Martínez. Íñigo Urquicha Yáñez. Carlos Sergio Achotegui. Yanire Ocio Celada. Ainhoa Galduroz Álvarez. Arantzazu Rica Álvarez. Eduardo Andrade Aurrecoetxea. Francisco Elorza Ormaeche. Gonzalo Zorrilla Lequerica Pañeda. Alicia González del Valle Francos. Natalia Arandui Zuazagoitia. Nerea Guijarrubia García. Ivonne Rodríguez Larrínaga. Itxaso Maseda Saracho. Cristina Zamora Chuquihuanga. Carmen Díaz Pérez.
Gonzalo Ayo Jiménez. Asunción Olaeta Pérez de Mendiola. Ignacio Robles Fernández. Y Paula Amieva Clemente. Elkarrekin Podemos Ignacio Robles. Elkarrekin Podemos Ignacio Robles. Suría en blanco. Suría en blanco. Suría en blanco. Euskal Herria Bildu Nerea Guijarrubia. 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 Partido Popular Eduardo Andrade. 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 EAJ-PNV Amaya Aguirre. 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 Y EAJ-PNV Amaya Aguirre. Bueno, el resultado de la votación es... Hauxe da botoaren emaitza. Amaya Aguirre 11, Eduardo Andrade 5, Nerea Guijarrubia 4, Ignacio Robles 2 eta 3 zuri. Horiek dira botoen emaitzak. Gehien gozoa, legearen arabera, boto gehien lortu dauen zerrenda buruak suertatzen da alkate. Beraz, Amaya Aguirre Muñoa suertatu da Getxoko alkatea. Jarraian, tokiko erregimen alorrean indarrean dauden lege xedapenaren testu berreginaren 18. artikuluare betetzeko, zin edo promesa egin beharko deu bere alkate kargualeko. Horretarako, galdetzen zaiona da, zin dagizu edo agintzen duzu, zure kontzientzia eta horaren izenean,
Getxoko udaleko alkate arduraren egin beharrak zintzoki beteko dituzuela, erregari leial izanik eta konstituzioa bete eta betearaziko duzula estatuko funtsezko araua delako. Sí, bueno, Amaia, por favor, pasa. Amaia, orain zu izango zara saioa zuzenduko duen pertsona. Zutik egingo dut, bestela ez nazutea ikusiko. Bueno, egunon zinegotzi, idazkari, senide eta osoko bilkura honetara etorri zareten guztioi. Gaur egun esanguratsua dugu, aldaketa eguna, bidai berri baten hasiera markatzen duen eguna. Urduritasuna eta ilusioa tartean izanik, argi ditugu herriarekiko erantzunkizuna eta konpromesua. Katea ez da eten. Baina batez ere niretzat oso egun hunkigarria da. Eta apaltasunez eta zintzotasunez jasotzen dut gure herriko makila. Aurrera egin aurretik eskerrak eman nahi nituzke. Eskerrak hauteskundeetan parte hartu duzuten getxotar guztiei. Osoko bilkura hau zuen borondatearen islada dugu. Azken hilabete hauetan gurekin musutruk lanean aritu diren hainbat pertsona, elkarte, enpresa, erakunde, hoiei ere eskerrak eman nahi diet. Beraien bidez, getxo beste begirada batekin ezagutzeko eta ikusteko aukera izan dudalako. Eskerrak ere Eusko Alderdi Jeltzareari botoa eman diozuten pertsona guztiei. Guregan sinisteagatik eta eman diguzuen konfidantzarengatik. Eskerrak nire alderdiari, egindako lan izugarriangatik. Niretzat, izugarrizko ohorea da bete behar hau Eusko Alderdi Jeltzalearen eskutik egitea, burutzea, eta errespetu handiz egingo dut. Ez dut ahaztu nahi bereziki nire alboan gau eta egon diren talde guztiari, gobernu taldeari, eta baita aholkulari guztiei. Eskerrik asko, benetan, beraien lana, konpromesua eta ilusioa ezinbestekoak izan dira proiektu hau aurrera ateratzeko. Eta azkenik nire senideari,
Beraien laguntza, ulermena, konfidantza eta indarragatik, beraiek gabe ni gaur ez nitzateke hemen egongo. Hoy iniciamos Gaur, ibilbide berri bati ekiten diogu getxo berri batean, berrikuntzako eta oparotasunezko getxo berri batean. Getxok aurrera egiten du nortasun bereziarekin 21. mendean, hasteko bizitzeko lan egiteko eta gozatzeko udalerririk onenetarikoa delarik. Lan egingo dugu getxo berri bat eraikitzeko orain jasangarritasun ekonomikorantz goaz, sozialerantz eta ingurumen jasangarritasunerantz goaz. Getxo euskaldun bat, mundura irekita dagoena eta herrialde konpromiso handia daukana, gure kulturarekiko eta tradizioekiko konpromisoa duena. Getxo kohesionatua eta sozialki anitza, non pertsona guztiek daukaten lekua. Gure konpromisoa pertsonak dira, eta ez dugu inoratzean utziko. Gizonezkoen eta emakumezkoen berdintasunetik, errespetutik, aniztasunetik eta kulturartekotasunetik lan egingo dugu. Horrela, getxo berri baten alde egingo dugu. Bizitza osasuntsu bat izaten hasteko aukera izango dugu. Eta horretarako jarduera fisiko eta kirola nabarmenduko ditugu gure ingurune naturalak eta mugikortasun jasangarria. Getxo berrikuntza ekonomikoko gunea izango da eta balioa sortzeko gune bat izango da eta jarduera ekonomikoa sustatuko dugu kirolaren, osasunaren, kulturaren, merkataritzaren, turismoaren eta zerbitzu profesional aurreratuen inguruan. Getxo gardena sustatuko dugu eta parte hartzailea, hurbila dena herritarrekin. Horrela, administrazioak arreta arina eta eraginkorra emango die herritarrei eta azkenik lan egingo dugu getxo gozatzeko lekua izan dadin eta horrela Euskadiko kultura abanguardian kokatu nahi dugu gure udalerria. Hoi, apaltasunez, zintzotasunez eta arduraz. Gure aurretik izan direlako gu izango gara. Orain guri tokatzen zaigu herriaren alde lan egitea. Orain guri tokatzen zaigu etorkizun duin bat gure aurrei ustea. Oraindik egiteko asko bai dago. Getxoko udalerria anitza da oso. Eta osoko bilkura honek horrela isladatzen du. Pentsamendu eta sinesmen desberdinak elkarlanean aritzeko eskaria egin digute, herritarrek. Gure aldetik, arbasoak irakutsi diguten bezala, elkarrizketak beti lehentasuna izango du. Ikuspuntu eta planteamendu desberdinak entzuteko prest egongo gara, eta nola ez, akordiotara iristeko egingo dugu lan. Beraz, legealdi berri bati hasiera ematen diogu. Proiektu berriarekin, aukera eta egiteko modu desberdinekin. Denen artean, elkarguneak bilatuz, getxo eraberritzen jarraituko dugu. Eskerrik asko.
Eskerrik asko guztiai, etortzeagatik eta osoko bilkura haue bukatutzat emango dugu. Eta eskerrik asko dantzariei ere bai, fin dantzatu bai dute. Mesedez, jaun Andreok,